Lanbila nengoen ta kastin aurkitu dut, orain hemen nago, zozer improvisatzen. Bideoa grabatu kamerarik ez, pixka apainduin bar nuen, zerbait prestatu nezaken entzun ezazue. Ezin jakin noiz datorren aukerarik onena, orain dirua behar dut, hori da nire premia, gainerantzez leizan nahi nun txikia nintzenean, mesedez ni hautatu. Kaixo, nire izena Laitz da, 19 urte ditut, Donostian jaio nintzen, Errenterian bizi izan naiz, eta orain Iruñen nago ikasten. Normalean bideo prestatuko nuke, bale? Hau improvisatu izan da, ez dakat makillajerik, ez da hile plantxaturik ez da ere. Bino, bueno, berdin du. Ni enaz abesle ona, enaz txarra, baina ona ez da ere. Ta dantzatzen, bueno, a ber, zerbait dantzatu ezaket. Baina gazteleraz esaten duten bezala nada de otro mundo, bale? Hala ere, ez dakit graxia dakat, antzesteko edo? Hoi da nere burua saltzeko dakadan modu bakarra, hasi que hau da esan dezakedan guztia. Agur!